Ezin dut aukeratu musika talde bat, oso zaila egiten zait, eta uste dut nire txikiteko referente eta gaur egungo referente garrantzitsuena Itoiz dala, eta horrekin geratuko naz, baina beste referente bat esango dut gaur egun entzuten duten musikari batzuk diez, eta da Tutxe Amore. Disko bat aukeratzeko berriz ere atzera egingo dut buelta, nire haurtzarora ez, eta nik Van Morrisonekin hasi naz, da esango dut Van Morrison Moondance diskue, eta bebai esango dut nire nerabezarotik aurrerako disko bat izatekotan izango zela Bone Thin Souls, How I Spent My Summer Vacations disku izango zela. Kantu bat oso zaila egiten zait niri kantu bat aukeratzea. Ez dagoelako kantu bakar bat munduan bakarrik hori gustatzen jatena, baina esango dut Patti Smithen Summer Carnivals abestia izango zela bastante politxe eta esanguratsua. Nik aukeratuko dut Egun Motelak Itoitzen abestizen, niretzako letra orokorrien oso ona da eta oso argi islatzen dau zein egoeratan sortutako abestizetan eta nik norakoek. Musikaria niretzako Travis Barker, Blink 182 eta Transplant taldeko bateri jolie esango dut. Bere bateria jotzeko era asko gustatzen zaidalako eta referente bat dalako perkusioan. Niri vinilu entzutia gustatzen eta asko, etxien vinilo pilo bat dekoaz, eta edozein momentutan entzuten duen musika. Gero bai egia da gaur egun oso zaila dela vinilua bakarrik bizitzi eta streaming bidez izango dut beste guztize. Jotzeko leku bat aukeratzekotan, Elorrioko Ateneoa esango dut. Nire ustez leku gutxun bat da, oso iluna, oso underground moduen sartute dagoen lekua da, eta oso komodu da bertan jotzie eta oso gustora sentitzen gara beti. Niri leku txikize gustatzen da gehiago kontzertuak ikusteko. Nahiz eta bai ikusten dazen kontzertuek leku askotan, baina leku txiki eta gutxun bat esango dut eta izango da Amaren Artefabrika, badiñot. Nik ez dut esango nire bizitzeko kontzertua. Oso zaila egiten zait niri kontzertu bakar batean mugatzea nire bizitza, eta esango dut, azkenen bolada honetan ikusitako kontzerturik onena, izan da dela denboratxo bat, baina Queens of the Stone Age azkena rock festivalen soinu borobila aukiaren kontzertu bat izan zen, eta asko disfruto nahen kontzertu horretaz. Kaset bat izan zen, eta Zutagar jaiotze basatia izan zen nire irutik erositako lehenengo kaseta. Erosi ez dut egin azkenengo diskue, oparitu indozte, Miguelek han taldeko diskue da, viniluen, eta oso politxe da.